baimenak emateko hurrengo ikonoan sartuko gara. Drive bezala, bi atal bereizten dira. Guk sartuko gara beko atalean, enlaces. Hemen, gomendatzen dizuet horrela ustea. Alde batetik, goiko partea restringido, eta goiko baimenak izango dira gure sitea editatzeko baimenak, hau da, zirriborro bezala lan egiteko, eta bestea izango da gure sitea web publikatuta bezala kudeatzeko, edo ikusteko, kasu honetan ikusteko. Ni gomendatzen dizu familientzako bada publiko ustea. Dena den, zuen familiek, zuen domeinuko posta elektronikoa badute, aukeratu alduzue bigarrena. Zuek erabaki zein den aukera hoberena. Eginda dagoenean, listo. Orain, gure sitea publikatzeko, hemen goiko aldean, publikar botoia daukagu. Emango diogu, eta izenburu bat idatziko dugu. Nik adibidez, hau jarri dut. Hemen aukera daukagu berriro baimenak kudeatzeko. Eta gainera, hemen baimendu aldugu bilatzaileak gure sitea aurkitzea. Nik momentuz horrela utziko dut. Emango diot publikar, eta sortuko da nire sitearen URL-a, helbidea, interneteko helbidea. URL hori ikusteko, egin behar dudana da, sartu behar naiz pestaina txiki honetan, ikusten duzue, publikar atalean sortu dela pestaina txiki hau, eta ber sitio web publikado emango diot. Ikusiko duzue beste pestaina bat zabaltzen dela, eta hau izango da nire sitearen URL-a. Hau da, kopiatu behar dudan helbidea, eskumako botoia kopiar, eta Gmail baten bidez, edo beste webgune baten bidez, bidali familiei. Gero, nahi badut edozein momentuan nire sitea desargitaratu, egin behar dudana da pestaina honetan eman, anular publikazion, eta berriro bueltatuko da zirriborrora izatera. Lasai, publikatuta badago jarraitu alduzue lan egiten zirriborroan. Hori egiteko ez dago arazorik.